Sí, sí. Buenas tardes. León, gaur privilegio handia dugu gurekin dugu Donostian, emakume bikain bat, idazlea da, ekonomilaria, analista politikoa eta kazetaria ere bai. Loreta Napoleoni du izena. Loreta Napoleonik hitzaldi bat emango digu gaur ingelesez, itzulpena izango dugu, euskerara eta gaztelaniara, eta bere Europa gotorlekuarentzat krisi monetarioa da eta ez politikoa. Loreta Napolitani Erroman jaio zen, Estatu Batuen artean eta Erresuma Batua artean bizi da, eta 70ko hamarkadaren erdialdean mugimendu feministaren kide bihurtu zen eta ekintzaile aktivista ere bai, bekaduna izan da Fulbright nazioarteko ikasketa aurreratuetan, Job Hopkins Unibertsitatean, Washingtonen, eta bekaria rotarioa ere London Economics Schoolen. Gainera, master bat du filosofian, nazioarteko harremanetan, eta bat terrorismoan ere bai London School of Economicsen. Bere ibilbidea hasi zuen ekonomilari gisa, hainbat bakurentzat lan egiten eta nazioarteko erakunde batzuentzat lan egiten Europan eta Estatu Batuetan. 80ko hamarkadan Hungarian egon zen, Hungariako Banku Nazionalean lan egin zuen, eta 80ko hamarkaden Errusiako banku baretzat lan egin zuen, Moskov Narodni Bankuan Erresuma Batuan erregistratua. Esperientzia berebizikoa eskuratu zuen, eta horrek ikuspegi aparta eman zion ekonomia sovietarraren inguruan, eta baita ere garai hartan ekonomia sovietarra zertzen ezagutzeko. Egile salduenetako bata eta aditua da terrorismoaren finantzaketan eta kapitalen zuriketan. Eta baita ere aholkularia da hainbat gobernurentzat eta nazioarteko erakunderentzat terrorismoaren kontrako borrokan eta kapitalen zuriketan. Gainera, komunikabideen komentarista da NCN, Sky eta BBC-rena, eta terrorismori buruz idazten du, kapitalen garbiketaz eta finantzaketaz, oro har The Guardian, Le Monde, beraz, bere lana alde asko ditu. Kazetaritzan diardu, ekonomian diardu, terrorismoaren arloan, eta aholkulari ere bada gobernuetan. Loreta Napoletonik lan egiten du baita ere terrorismo eta kapital zuriketa arloan oinarri kritiko nagusia ere badu. Eta kazetari gisa, 80ko hamarkadan elkarrizketa egin zien brigada gorriei,
talde marxista armatu italiarrari, eta ondoren 3 urte egon zen elkarrizketak egiten beste organizazio terroristekin. 2003an Alfa Kauiren jarraitzaileak elkarrizketatu zituen Europan eta ekialde hurbilean ere bai. Eta Loretaren Napoleoniren liburuak dira bestea Modern Jihad, Terror NC, Insurgent Iraq, Terror Incorporated, besteak beste. Eta Maonomics, Terror and Economy, eta baita ere berriki, azken urteetan edo 2011-2011-tik, bere interesa edatu eginda Txinako ekonomiara. Eta gaur egun Koreako ekonomian ere interesa jarri du. Eta berazken liburua da ehuntzeko boterea, bere tesia da, ISISari dagokionez, ez dutena txukitu nahi baizik eta eraiki nahi dutela kalifatoaren 21. mendeko bertsioa, eta horregatik dira hain arriskutsuak ISISko kideek, eta bere liburuan 2017an 2016an argitaratuan Merchandise of Men izenekoan aztertu egiten du ze lotura dagoen mendebaldeko kanpoko politikaren ondoren, eta baita ere baiketarekin eta refuxiaturen baiketakin. Berarentzat, Napoleonirentzat, Europako mendebaldeko politika 2011ko irailetik du ardura osoa belaunaldi oso bat sortu delako, kriminal eta terrorista belaunaldi oso bat baiketan lan diardutenak Europan eta migratzaileen trafikoan. Beraz, besterik gabe, hitza ematen diot Loreta Napoleoniri. Gracias. Asko, oso kurrikulum luzea da, ni oso zaharra naizelako horixe esan nahi nuen, horixe da egia. Beraz, joan den martxoan, dokumental bat ikusi nuen, BBC-n, eta interesgarri xamarra zen egia esan. Dokumental horretan elkarrizketa bat egiten zitzaion, Ukrainako alokairuko seme bati buruz, eta salatu egiten zuen Erresuma Batuak ze motel jokatzen zuen bere semearen alokairuko amari bizileku bisa bat emateko eta Erresuma Batura joateko. Gizon hori kontatu zuen BBC-n, Frantziara gidatu behar izan zuela, ama antzegoen ihes egin zuen Errusiako inbasioaren ondoren, eta Frantziara joan behar izan zuen dokumentazio guztia tramitatzeko eta horrela bisatua lortu ahal izateko eta errefuxiatu gisa Erresuma Batuan onar zitzaten. 2 aste behar izan zituen horretarako eta gehiegi iruditu zitzaion. Gizon honi indarrean zegoen legeria aplikatu Erresuma Batuan edozein familiak, jadanik Erresuma Batuan egonik, aukera zuten Erresuma Batuan sartzeko eta Erresuma Batuko gobernuak dena ordainduko zien. Beraz, alokairuko hau hartu zuen familiak, finantzak eta lortu zuen Erresuma Batuko gobernuaren aldetik, eta seme-alabak eskoletan matrikulatu zituzten berehala, eta gainera gurasoek ingeleseko ikastaro intentsiboak izan zituzten hizkuntza ikasteko eta lan bat aurkitu ahal izateko. Nik esango nuke 5 izarretako tratamendua izan zela hori, errefuxiatu gisa. Nik programa hau ikusten ari nintzen, dokumentala ikusi nuen eta benetan postu nintzen Erresuma Batuak alako legeria zuelako eta dena galdu zuten pertsonei horrela laguntzeko egun batetik bestera. Gerran dena galdu baitzuten eta ihes egin behar izan baitzuten Ukrainatik. Baina aldi berean nik dudan esperientziaren ondorioz eta egin dudan lan guztiaren ondorioz errefuxiatuekin eta migratzaileekin, pentsatzen hasi nintzen 100, 1000 lagun daudela oraindik ere ihesean Europa gotorlekurantz, Asia erdialdetik datorren jendea esate baterako, ekialde hurbiletik, Afrikatik, etengabe pentsatzen gogora tortzen zitzaizkidan pertsona horiek kanpamentuetan gelditzen direnak Mantxako kanalaren bestaldean eta egunero ahal egintzen direnak urak zeharkatzen batzuetan lortzen dute eta lortzen dutenean eta Erresuma Batuko
kostaldera iristen direnean, orain legeria berri bat dago, aurreko gobernuak onartuak, Boris Johnsonen gobernuak onartua, eta lege horren arabera deportatu egiten dituzte Ugandara. Hori izan zen lortutako akordioetako bat, une horretan bertan, Ukrainarrei horren besteko laguntza ematen zitzaien bitartean. Eta aldi berean, erabaki zen, interesatzen itzaizkien migratzaileak Afrikako herrialde batera deportatzea. Eta benetan ikaragarria iruditzen zait. Bi, arpegi horiek. Beraz, dokumental hori ikustean kontratu nintzen, sistema erabat okerra dela, edo okertuta dagoela. Diskriminazio legeztatu bat dago pertsona hoien ganako, Europara iritsi nahi duten pertsona hoien ganako. Ze jazarri egiten baitzaie beren herrialdetan, eta horregatik ikusten dut, badagoela refusiatu multzo bat, lehen mailakoa dena, lehen klasekoa, ezate baterako Ukrainarrakune honetan, kamioi azkarrak izaten dituzte, bide azkarretatik sartzen dira Europan, eta integratu egiten ditugu gure gizarteetan. Eta hori egiten dugu, hor helburu politiko bat dagoelako horretarako, noski. Eta ez duena inolako zer ikusirik egiten duten horrekin. Gero dago bigarren mailako migratzaileak, erbesteratuak, beren norakora iristea lortzen dutenak, eta angelitu egiten direnak, norako horretan, helburu horretan, pertsona horiek esplotatu egin ditzakegulako lan arloan. Eta badago hirugarren mailako migratzaile talde bat, jende ikusezina. Hoiek dira guk nahi ez ditugun pertsonak. Jende ikusezin hori, detentzio zentroetan utzi ditzakegu Libian inolako problemik gabe, edo hegazkinetan sartzen ditugu Ugandara atzera bialtzeko. Erresuma Batura iristen badira behintzat, lehen kontatu dizudan bezala. Aste honetan, diskriminazio mota honen lekuko izan gara Italian. Ikusi dugu ze gertatu ditekeen gobernu berriarekin, eskuineko gobernu berriarekin. Bi itsasontzi hurbildu ziren Italiako kostaldetara, eta gobernuak uko egin zien kostan jeisteari. Ukatu egin zien salgai hori, merkantzia hori iristea. Azken batean pertsona horiek aulak, auskorrak, azkenean jetxear izan ziren itsasontzi horietatik, eta batzuk pentsatu ziren, ez zutela hain gaizki, eta ez ziren utzi jiste, baina azkenean Bruselak presionatu egin zuen, eta gauzak aldatu ziren, eta jetxei lehorreratu egin ziren, baina hau hasiera besterik ez da. Egia esan, hemen ez da ezertxo eraldatu. Europako politika berdina izaten jarraitzen du. Pertsonak jarraituko dute zatikatuak izaten, talde desberdinetan, beti ere guk ditugun beharren arabera, eta haiengandik espero dugun horren arabera, beren historiak, beren iraganak, zergatik bihurtzen diren migratzaileak hori ez zaigu axola. Ze guretzat objektuak dira, salgaiak direla esan genezake, eta horregatik egiten ditugu nahi dugun moduan. Eta hau modu inhumanoa da, pertsonak tratatzeko modu inhumanoa da. Hau da, arrazakeria klasikotik harago doa, ez da bakarrik zurien eta koloren arteko arrazakeria, iparraldearen eta hegoaldearen artekoa, baizik eta hautaketa anker hori gure kapitalismoaren ondorioa da. Hau da, guk egin nahi dugun zerbait da. Eta gustatu egiten zaiguna egitea, eta egiten jarretuko duguna mantentzeko gure sistemaren nagusitasuna. Mendebaldearen nagusitasun horri eusteko. Berriz ere, ekonomiak definitzen du gizatasunaren kontzeptua. Humanitatearen kontzeptuak ez dueneroko zerikusirik etikarekin eta moralarekin kasu honetan. Besterik gabe, sailkapen ekonomiko bada. Eta aberrazio hori ulertzeko, lehen ere historian gertatu dena, hau ez da kasu isolatu bat. Hau da, hau behin baino gehiagotan gertatu da gizadiaren historian. Gaur egun,
gizarte zibil aurreratuetan ere gertatu da, eta printzipioz demokratikoa den honetan. Horregatik esaten dut aberrazio bat dela gertatzen ari dena. Beraz, aberrazio hori ulertzeko historian egin behar dugu atzera. Irailaren 11 itzuli behar dugu. Irailaren 11ko ondorioetaraino lehen erantzunetako bat izan zen, 2001ko urrian patriotak delakoa, lege patriotikoa onartu zuten. 2001ko urrian. Funtsean, lege honek Estatu Batuetako agintaritza monetariori ematen zion edozen transakzio egiteko aukera dolarretan munduko edozein tokitan. Eta, beraz, baimena ematen zion lege honek murrizketa batzuk esartzeko bankuei, eta horrela erabiltziteken diru bakarra, edo mugako diru bakarra $10.000 zen. Beraz horrelako legeria batek ondorio handia izan zuen kartel kolombiarraren zuriketa lanetan. Ordura arte gauza hauek egin zitezken dirua eraman eta zuritu. Kolombian sartzen zen diru guztia, gero zuritu egiten zen, eta dolar bihurtzen ziren, eta kokaina gero mundu guztira itzultzen zen, bialtzen zen Europa barne merkatu nagusitako batera. Baina lege patriotiko hau onartu zutenean, hau jadanik ezin zen egin. Agintaritza monetarioak transakzio guztiak kontrolatzen zituen. Beraz, horrela, Kolombiako kartelak erabaki zuen beste modu bat aurkitu behar zuela bere kapitala zuritzeko, bere dirua zuritzeko. Eta hau etorri zen, hau La Drangheta Kalabriako krimen antolatuaren taldekin batera etorri zen. Eta Andrangetak esan zuen, tera, egingo dugu guk zuen lana. Guk dirua zurituko dugu eurotan, eta garai hartan euroa sartzen hasi zen, edo indarrean jarri zen, eta Europan zegoen txampon sendoa zen eta potentziarandua zuenak. Andrangetak esan zuen. Alda ditzagun gauza pixka bat. Orain ez gara Kolombiatik Estatu Batuetara joango, baizik eta Venezuelara joango gara Kolombiatik eta gero Venezuelatik. Egan egingo dugu, hegazkin txikietan Ginea Bisaura. Eta hegazkin txiki batzuk iristen ziren Ginea Bisaura. Venezuelatik kokaina bidaia egiten zuen Saharako bideetatik Libiaraino, eta Libiatik Italiara pasatzen zen, eta Italiatik gainerako Europara joaten zen. Beraz, ari gara 2002 urteaz. Eta trafikatzen zuten pertsonak batez ere mujahidin zaharrak izaten ziren, Algeriakoak hegoaldera ihes egindakoak hain zuzen ere Algerian eta Malin kolpe militarra gertatu ondoren 90 hamarkadaren hasieran. Lehen kokaina iritsi aurretik, zigarroen eta beste produktu batzuen kontrabandoarekin bizirate zuten, gehienak Algeriakoak, edo Mali, edo Txad bezalako herrialde pobreagoetara egiten zuten kontrabando hori. Eta beraz kokainaren negozioaren atea irekizitzaien bedenkapen handia izan zen haientzat, dirua irabazteko aukera handia ematen baitzien. Eta gainera, horretaz gain, diruaz irabazteaz gain, eskualdeko ezegonkortasun politikoa areagotu egin zuen. Eta baita ere horrek ekarri zuen mendebaldeko Afrikako gazteen erreklutamendua areagotzea. Pertsona hauek, esan dudan bezala, gazteak errekrutatzen hasi ziren, eta sartzen zen dirua horren bestekoa zen, jendeak erregutu egiten zuela ere negozio horretan sartzeko. 2003 urteren hasieran, urtebete geroago, kokainaren negozioa bihurtu zen Afrikako txoko horretako sostengu iturri nagusia. Orduan, garai hartan, hauetako talde mujahidin batek,
Belmokhtar izeneko Algeriako mujahidin zahar batek, zuzendutako kontrabandista talde batek, erabaki zuen negozio berri batean inbertitu egingo zuela, baiketen negozioan. Eta hasi ziren pertsonak baitzen, batez ere mendebaldekoak eskualdean egoten zirenak. Eta lehen baiketa, Europako hogeita bi turista baitu zituzten, Malin eta Algeriako hegoaldean zeudenak, eta 6 milioi euro eskatu zituzten erreskate gisa. Diru mordoa pertsona haientzat, jihadista talde horrentzat. Eta horrela, Magreb Islamiarrean Al-Qaeda sortu zen. Magreb Islamiarreko Al-Qaeda ez da beste Al-Qaeda ezagutzen duguna, baizik eta Magreb Islamiarreko Al-Qaeda da. Eta haiek erabaki zuten beren jarduerak ordainduko zituztela jihadistak zirela eginez, baina azken batean kriminalak besterik ez ziren. Itxura besterik ez zuten egin. Magreb Islamiarreko Al-Qaedak bere burua finantzatzen zuen eta puntu batetaraino jihadismoaren eta kriminalitatearen arteko mugak lausoak diren lehen adibidea da. Gero eredu hau hainbat lekutara gero eraman izan da ekialdeko Afrikara eta baita ere beste herrialde batzuetara. Negozioa oso ona zen. Jendea turismo egitera joaten zen Mauritaniara esate baterako, eta baitu egite zituzten. Baita ere kazetariak eta negozionek iraun zuen bitartean, Magreb Islamiarreko Al-Qaedak lortu zituen 100 milioi dolar, oso erakunde aberatsa izan zen, baina gero gauzak aldatu egin ziren. 2012 inguruan, mendebaldarrek erabaki zuten, ez zirela oporretan joango eremu horretara. Eta debekatu egin zitzaien Afrika kazetariei ara joate horregatik negozio hau agortu egin zen. Une horretan, Al-Qaeda kontratu zen egon zitekeela beste negozio bat. Are hobea izan zitekena, baiketak baina hobea izan zitekena. Eta zintzen negozio hori migrazioa. Mendebaldeko Afrikaren migrazioa 2006 inguruan hasi zen eta oso lotuta dago Mendebaldeko Afrikaren ez egonkortasun politikoarekin. Kokainaren bide berriak ezarritakoaren ondorioz, Andrangedak ezarria zuen bide hori, eta jendea hasi zen migratzen, iparraldera, Europara hurbiltzen. Ezin baitzuten, lehen bizi ziren tokietan bizi, eta bi aukera zuten. Bata, edo jihadista marra kriminala bihurtu eta erakunde honetan sartu, edo bestela saiatu Europara iristen eta han proba egiten. Egia esan negozio bikaina oparo izan zen haientzat. Al-Qaedak Magreben gainean bazuen bere azpiegitura jadenik ezarria bihurtzeko nolabait pertsona trafikatzaile, beraz kokainarekin trafikatzen zuten garraio bide guztiak eskura zituztenean, baina gainera, horretaz gainera, ezagutzen zuten baiketaren negozioa, kanpamenduak zituzten baitutako pertsonak izateko, beharrezko guztia zuten hori egiteko, eta horrela hasi zen negozioa. Noski, gizakargamentu honen norakoa, kokainaren berdina zen, Libia hain zuzen ere. Ezagutzen duzue krisi migratoriaren historia, aurrean dugun krisi migratoria 2013, 2014, 2015 urteetan bizi genuena, hor indarrez hasi zen krisi hau. Eta zer gertatu zen pertsona horiekin Libian? Pertsonak Libian harrapatu, atxilotu egiten zituzten tokiko banda horiek, trafikatu egiten zuten pertsona horiekin, eta hau dana hitzarmen baten parte zen Silvio Berlusconik Gaddafirekin sinatutako akordio bat zen azken batean. Akordioa zen, Italiak Gaddafiri
Gaddafiren gobernuari ordendu egingo ziola migratzaileekin gelditzeko Libian. Hau da, uko egiteko migratzaileei Mediterraneoa zeharkatzea. Eta horrela, negozio hori, pertsonen trafikoa gutxikora bera garai hartan hasi zen esan dizuedan bezala, Italiak gainera finantzatu egin zuen, beharrezko ekipamendua, kontzentrazio esparruak ere eraikitzea, ze horri buruz ari gara hitz egiten. Hor bizi ziren baitutako pertsona hauek kontzentrazio esparru horietan. Eta Gaddafiren erregimena erori zenean ez zen ezertxo ere aldatu. Ze jadanik hainbat herrialdearen hainbat tokitan ezarreta zeuden talde hauek gauza berak egiten jarraitu zuten. Urte batzuk geroago Europar Batasunak akordio antzeko bat lortu zuen Turkiarrekin Siriako errefuxiatuentzat. Hau da, Turkiari dirua ordaindu zitzaion refuxiatu kanpamenduak sortzeko, baina azken batean kontzertazio esparruak sortzeko, eta horrela saiesteko siriarrak Europara iristea. Akordio horiek indarrean jarraitzen dute, ez da ezertxo ere aldatu. Afrika ekialdeara begiratzen badugu, antzeko zerbait ere ikus dezakegu. Gogoratzen zarete Somaliako piratak 2014an itsasogorrian hori ere negozio ona zen, negozio oparoa zen, hau da kargaontziak baitzea. Baina 2014 aldera amaitu zen, itsasontziak hasi zirelako beren guardia armatuak kontratatzen, zaintzaileak kontratatzen hasi ziren itsasogorria zerkatzen asko ere kontu gehiago izaten, eta orduan Somaliako piratak arazo batekin egin zuten topo. Ze beren diru iturri nagusia agortzen ari baitzen. Eta aldi berean piratak konturatu ziren. Migrazioa ekialdeko Afrikan handitzen zihoala. Beraz, mendebaldeko Afrikan ikusi genuen desegonkortze antzekoa gertatu zen 10 urte geroago Afrika ekialdean. Jihadismoa dugu, gobernu islamarrak, baina aldaketa klimatikoa ere hor dugu ez ezagun ahaztu, elementu funtsezkoa ere baita. Beraz, pertsonek migratu nahi zuten ez ezinbestean Europara, baina Arabiako penintsulara non lana aurki zezaketen. Eta Somaliako piratak bihurtu ziren kontrabandistak, pertsonen trafikatzaileak. Eta pertsonak eramaten zituzten itsasotik Yemeneraino, Somaliatik Yemeneraino, eta Yemenetik eramaten zituzten Arabiako penintsulara. Antzuten norakora. Beraz, Afrikako mendebaldean egintzena, errepikatu egintzen Afrikako ekialdean. Eta baita ere ikusten dugu antzeko patroia errepikatzen dela negozioan, hau da baiketa, bai pertsonak baitzea, bai kargaontziak baitzea, bai beste negozio bat bultzatzea. Ze pertsonekin trafikatzea askoz ere negozio handiagoa da, eta gainera epe luzeko negozio bada. Negozio hau ez da bukatuko eta ez da hain erraz desagertuko. Guztiz kontrakoa jendea iristen jarretuko du. Ze eskualdeko desegonkortzea desagertu ordez, areagotzen eta handitzen ari da, gero eta gehiago. Beraz, harreman hori ikusten dugu. Hau da, harreman hori baiketen artean, eta pertsonen trafikoen artean baita ere Sirian. Ze gertatu zen Sirian gogoratuko zaretenez 2011an Siriako gerra hasi zenean, baita 2014an ere, pertsonak baitzen ziren, eta hori izan zen diru iturri garrantzitsuena jihadistentzat eta Asaden erregimenarentzat. Eta zer egiten zuten? Baitu egiten zituzten pertsonak eta gero erraskatea eskatzen zuten. Eta jihadistak batez ere hauxe egiten zuten. Hau da, kazetariak baitzen zituzten eta erraskate bat ekatzen zuten haiek gero askatu izateko. Baina berriro,
pertsona aberatsenak Sirian, hasi ziren Siria uzten, eta jadanik ez ziren aberatsak gelditu, baitu alizateko. Eta kazetariei ere debekatu egin zitzaien Siriara joatea. Beraz, pertsona jari hori agortu egin zen. Zer egin zuten orduan Sirian? Hain zuzen ere, jadanik ikusi dugun gauza bera. Afrika mendebaldean eta ekialdean egin zuten gauza bera. Hasi ziren pertsonekin trafikatzen. Eta negozioak izugarri hasi zen, Angela Merkelek Europako mugak ireki zituenean, Alemaniako ateak ireki zituenean hain zuzen ere, gogoratuko duzu historia hori. Eta beraz hori da, edo hau da trafikatzaileak egiten dituzten bideak. Pertsonak leku guztieratik zetozen, Europara iristeko hauetako sarrera batetik. Dugu ekialde hurbileko sarrera alde batetik, non hor ditugu jihadistak, Siriako jihadistak bere organizazio kriminalarekin, beste ate bat ere dugu Afrika mendebaldean, eta Afrika ekialdean ere bai. Eta Libian, Yemenen batik bat, horiek dira sarrera guneak Europan. Eta pertsonak iristen da Bangladeshetik, Afganistanetik, ze ez baitugu ahaztu behar, hau parte bat da, hau da migratzen duten pertsonen parte bat besterik ez da, une jakin batean migratu egiten dutenak. Mundu osoa zetorren bat, etortzen hasi zen, Alemania mugak irikizuetuenean, eta hau arazo bat izan da Europarentzat noski. Hau da, mugak irekita egon zitezken mugimendu denboran garai jakin batean, Angela Merkel oso ezagun, oso humano bihurtu zuen jokabide politiko honek garai baterako, baina gero ate horiek itxi egin behar izan ziren ostera. Hau da, ze politika egin zuen orduan Europak? Politika horrek bi zati ditu. Alde batetik, ekialde hurbileko bidea blokeatu. Ze ezin zen utzi jendea masa moduan iristea. Eta bide hori beraz itxi egin zen. Eta Errusiari, Irani eta zati batean Siriari eta Turkiari gutun zuri bat eman zitzaien Sirian estatu islamiarra zapaltzeko eta talde jihadista guztiak zapaltzeko. Edo trafiko egiten zuten talde kriminalak zapuzteko. Beste politika bat izan zen, migratzaileak Europako ateetan blokeatzea. Hau da, Berlusconek egin zuen moduan 2005ean, hau da, detentzio atxilotze kanpamenduetan. Badakite sinestezina ematen duela, baina zer ari da gertatzen gaur egun Ukrainan? Hori jadanik gertatu zen Sirian duela urte batzuk. Eta beste leku batzuetan ere, Georgian esate baterako. Putin ari da gauza berbera egiten behin eta berrez. Baina oraingoan gertatzen dena da, ez zaiguna gustatzen, baina Sirian gustatu zitzaigun. Hau da, oinarrian politika horri esker, ezerretako politika horri esker, Asaren erregimenak lortu zuen bere posizioak sendotzea, eta oposizioa zapuztu eta zanpatu egin zuten, eta errefuxiatuek giltzapetu egin dituzte Turkiako kanpamenduetan. Noski guk geuk finantzatzen ditugunak Europako batasunetik. Hau da, Siriako bidea Europara itxita dago jadanik. Bueno, ez duk esango eguneko egunean itxita dagoenik, baina egia da, oso pertsona gutxik lortzen dutela mugari zeharkatzea, batez ere Balkanetatik. Baina tira. Eta politika hori arrakasta handia. Politika horrek arrakasta handia izan zuen. Beste politika, blokeoaren politika, errefuxiaten politika, errefuxiatuak blokeatzea Libian harrapatuta izateko, hori ere arrakastatsua izan zen. Zifra batzuk emango ditut orain. Eraiki dira mila horma baino gehiago Europarren aldetik. Eta teknologia altuko esi ugari ere eraiki dira. Hori Europako ateetan dago. Dronek inguru horiek guztiak zaintzen dituzte. Muga eta kostaldetako Europako agentzia, Frontex izenekoa, handitu eginda. Eta bere aurrekontua, 2018an,
€118 milioi eurokoa zen urtero. Eta 2024an izango da 754 milioikoa urtero. Hau da, pentsa, zenbat handitu den, pentsa zenbat gauza egin ditezkeen diru horrekin enpresei eman ordez. Hau da, zaintzara dedikatzen diren enpresa horiei eman ordez. Libian une honetan, 27 atxilotze zentro ofizial daude. Horiek dira ofizialak, baina ez dakigu beste zenbat zentro ez ofizial dauden Libian. Eta Europar Batasunak kolaboratzen jarraitzen du, kostaldetako guardiekin Libian jendeak itzularazteko. Horrela funtzionatzen dugu. Nik hauetako pertsona asko elkarrezketatu ditut, eta nire liburua Martians of Men idazteko egin nuen, baina Libiako kosta zentzaileak dira lehen oztopoa. Eta oso pertsona gutxik lortzen dute kostaldera iristea eta itsasontzi batera igotzea. Normalean kostaldeko guardiek blokeatu egiten dituzte. Eta behin blokeatzen zaituztenean, atzera bidaltzen zaituzte eta hutsetik hasi behar duzu berriro, gero berriro zurekin trafikatzen dute, eta bar, eta bar. Eta iristen diren gutxi hoiek, Italiara iristen diren gutxi hoiek, aste honetan ikusi ditugun bi itsasontzi hoiek adibidez, hoiek dira suerte ikaragarria dutenak. Eta ez dituzte Libiako kostaldeko guardiak atxilotu. Beraz, imaginatu zenbat pertsonak saiatzen diren iristen, eta oso gutxi iristen direla, eta jadanik asko iruditzen zaizkigu, pentsa. Eta politika hau, Europako politika hau, migratzaileen ganako, da, estatu batuek beren migratzaileek egiten du oso antzena eta binden administrazioa ez da gehiagi aldatu. Gauza bera egiten du, Trumpek egiten zuen gauza antzekoa egiten du 2 urte baino gutxiagoan, milioi bat espulsio egon da, Latinoamerikar eta Karibear egotzi egin dira. Eman gabe inolako aukerarik aterpe politikoa eskatzeko. Asilo politikoa eskatzeko. Atxilo hartzen dituzte eta berdintzaile zer duten kontatzeko. Egotzi bota egiten dituzte. Zergatik? Zergatik egiten dugu politika mota hau? Eta arrazoia hauxe da, bai, behar ditugu migratzaileak zailtasunak ditugu gure herrialdeetan. Hau da, jaiotze tasa oso apala da Europan gure bizi maila mantentzeko, bai Estatu Batuetan eta bai Europan. Guk migratzaileak behar ditugu, baina behar dugu migratzaile mota jakin bat. Hau da, behar ditugu pertsonak, gure ekonomia lagunduko dutenak, gure ekonomiaren onurarako izango dena. Guk ez dugu jendea prestatu nahi, ez dugu inor prestatzen ibili nahi, edo ez dugu inongo mailara eraman nahi. Horrek azaltzen du zergatik Siriarren lehen uholdea oso ondo hartu genuen, zergatik oso kualifikatuta zeudelako pertsona horiek, denek hitz egiten zituzten hainbat hizkuntza, eta gainera erraza zen pertsona horiek integratzea Europako herrialdeetan. Eta errazatzen lortzea haiek produktibak izatea. Ukrainarrak ondo hartzen ditugu beste arrazoi batzuengatik. Kasu honetan arrazoi politikoak daude tartean. Kasu honetan Putinen kontra agertu gara Europan, baina kasu honetan balioa politikoa da ez horren beste ekonomikoa. Baina ere garrantzitsua izaten jarraitzen du. Ze orain ikusten gaituzte, demokraziaren defendatzaile gisa. Eta azken batean horrek on egiten digu. Eta gainera, Ukraina garrantzitsua da guretzat, ze gerra hurbil dago gugandik. Eta beraz, guk errefuxiatu ukrainar horiek hartu bitartean, ematen dugun irudia ez da txarra. Afganistango biztanleen errefuxiatuen egoera desberdina da. Ze
baita ere Irango emakumeen egoera. Ez zaizkigu interesatzen Irango emakumeak, ez ditugu babesten, ze interes politikoa ez dago pertsona horiengan. Eta estatu batuarrek Afganistan utzi zuten 20 urteren ondoren, gerra hori Afganistango gerra etzelako jadanik garrantzitsua, ez maila politikoan, ez maila ekonomikoan haientzat. Hori da, hain zuzen ere, guk dugun historioa gaur egun. Hau dena badakigu. Nik uste dut baietz badakigula, jakitun garela, baina saihestu egiten dugu errealitate hauei aurka egitea. Ez dugu ispiluan begiratu nahi ikusi nahi gure burua, ze ispiluan ikusten duguna ez da bat ere atsegina. Baina hala ere, arduraduna gara, erantzunkilea gara. Hitzaldi honetan ez dut arrazoiei buruz hitz egiteko denborarik, baina bai gure errua da. Hori argi eta garbi dago. Somalia bezalako herrialde bat esate baterako. Onda tertuz gero konturatuko zara, Somalian, gerra hotzean, Somaliak zuen mendebaldeko oniritzia, estatu batuarren oniritzia zuen ere bai, Sobietarren erregimena ere bai, Berlingo horma izenean denek barre egin genuen, eta Somalia gerra zibil batean sartu zen. Eta sekula etzen bere onera itzuli. Baina badira beste arazo batzuk, badibidez aldaketa klimatikoa, Afrikatik datoz, Afrika erdialdetik datoz, zergatik esaten dut datozela, ze ez dagoela pertsona hoientzat han bizitzeko modurik, oen dauden leku hartan, Afrika erdialdean, ezin dute bizi iraun. Eta hau gertatzen da, gure bizitzak mendebaldean, kontsumo energetikoa behar duelako. Guk planeta kontaminatzen dugu, inork baino gehiago Txina ere hor dago, bainoski. Baina esan nahi dudana da, gure erantzukizuna dela. Gure erantzukizuna da arazo hau konpontzea, baina erabaki genuen ez egitea. Eta hau guztia ondo dago noski. Pertsonen kontrabandoren negozia, goraka doa, eta zenbat diru kostatzen da Europara iristea. 10.000 euro, baina ez zaigu gehiago iruditzen. Baina batuketa eginez gero, hori izango litzateke azken urrats antzeko bat. Hau da, kantitate globala ikaragarria da, eta gainera dirutza bada ezertxo ez duten pertsonentzat. Eta hitzaldi hau amaituko dut, esanez, badela gauza bat esandakoa baino gehiago kezkatzen nauena adierazteko. Hau da, badago gehiago kezkatzen nauen beste zerbait. Ez dut esango gustatzen zaigunik, baina negozio mota hau giza bizitzaren kontrabandoa eta baita ere duen kostu handi hori, ia ezinbestekoa da guk definitualizateko ze migratzaile mota hartu nahi ditugun. Ze logikoki errazagoa da sartzea hezkuntza maila duen pertsona bat. Normalean heziketa maila altuago duen batek, herrialde diru gehiago du bere jatorrizko herrialdean eta ordaindu dezake. Beraz, ordaintzen duten pertsona horiek gure gizarteko kide hobeak izango dira, gure gizartera iristen badira, produkzio mailan esate baterako gure gizartearen esan nahi dut. Eta horrela, ezarri egiten da nolabaiteko elkar dependentzia bat gure behar ekonomikoen artean, eta baita ere pertsona negozio honen artean, pertsona trafiko honen artean. Eta esan dudan bezala, benetan kezkagarria da gertatzen ari dena pertsonen kontrabando honekin. Hau da, gure bezalako gizarte bat asetzeko behar duen horrekin, denok ditugu berogailuak, hozkailuak eta denok ditugu aukerak hemen mendebaldean Europan, baina gotorleku honetako atez kanpo jendeak ez dauka ezer eta bere bizitza arriskatzen dute bizirauteko besterik gabe. Horixe zen guztia.
Thank you very much. Thank you. Kasko, eskerrik asko, zure hitzengatik, irakurketa hain argigarri honengatik. Eta bestalde, baita ere, mapa bat egin diguzu, errealitate baten ikuspegia, benetan beldurgarria iruditu zait. Ze aipatu duzu etengabe business hitza, ez? Negozio hitza. Negozio eta negozioa. Hau da, horrek garama puntu batera, hogeita bat garren mendeko ekonomia oinarritu egiten dela drogan, eta baita ere lotuta dagoela terrorismoarekin. Baina baita ere oinarrituta dago arman, pertsonen trafikoan, baita ere pertsonen joan etorrietan, gerretan, eta hori dena oso elkar lotuta dago, eta horregatik ez da ezertxore aldatzen. Azken batean, horrelako ekonomia da. Bai, esklabo trafikoa, bai, Afrikakoa, bai, ekonomia bada, bai. Bai, ekonomia da. Ezakit galderarik ote dagoen, inork galderarik badu, ezer galdetu nahi dit. Mesedez mikrofonoa behar dugu. Itxen, mikrofonoa, mesedez. Bestela ezin dugu itzuli. Bueno, primero, muchas gracias. Eta behin eskerrik asko, galdera bat dut, hau da, beti, bueno, badago luxuzko migratzaile bat, oso ondo prestatuta, baina galdera bat egin nahi dizut. Azken urteetan, batez ere COVID-aren ondoren, ikusi dugu aldaketa bat dagoela, hau da, beharra dagoela, guk egin nahi ditugun lanak egingo dituzen pertsonak ekartzeko. Hau da, prestatuk ez dauden pertsonak behar ditugu ere bai. Hori aldatzen ari da pixka bat, behar hori ez bakarrik migratzaile prestatuak izateko, baizik eta ea ere kapitalak interesa duan ere prestatu gabeko jendea izateko. Hau da, migratzaile ez prestatua guk jadanik egiten ez dugun hori egiteko. Gainera, jaiotze tasa arazoa dugu, biztanleria zahartua dugu, beraz, jakin nahi du, aldatzen ari den pixkat profila, edo aldatu diteke profila, behar politiko hori dagoelako. Egia esan duzuna oso interesgarria da. Ze gertatu dena, COVID-etik aurrera, I've gone back in certain jobs. Gertatu dena, izan da, gero eta jende gehiago COVID-etik hasita, hau da, gero, jende falta dago leku askotan. Erresuma Batuan, Espainian, Italian, leku guztietan. Estatu Batuetan ere gauza bera gertatzen da. Eta lehen arrazoia horretarako da, jende eskasi hori egoteko, da moteldu egin genuela ekonomia, eta sistema ez zuen aurreratu ekonomia hain azkar erreaktibatuko zenik. Beraz, teknologiak ere badu bere zerikusia honetan guztian. Teknologiaren ondorioz, jendeak lanean jarraitu du, eta beraz, ekonomia etzen horren beste mantxotu, esan genezake. Baina, sistemak pentsatu zuen, ekonomia moteltzen ari zela, jendea txatzegoelako, inoretzelako ateratzen, eta bar, eta bar. Eta beraz, denbora lapso bat egon da, aurrekusi ez zutena, eta hori gertatu zen. Eta badago beste elementu bat, eta da, pertsona batzuk erabaki zuten, ez zutela horren beste lan egin nahi. Pertsona batzuek ere erabaki zuten, jadanik ez zutela emigratu nahi, eta ez zutela joan nahi lana zegoen leku horretara. Eta konformatu egiten ziren, edo konformatu egiten dira, soldata apalago batekin, edo beren amatxetako lana ez den lan batekin, baina trukean ez dute aldein behar. Beraz, lan mugikortasun gutxiago dago sisteman. Horiek dira elementu funtsezkoak. Eta horien ondorioz, pertsonak falta dira, langileak falta dira. Beraz, guk gure beharrak ase ditzakegu migratzaileekin, bai, baina ez horren bizkor.
Hau da, behar dugu denbora bat horretarako, eta 3-4 urte izan daitezke, edo beharko ditugu agian. Beraz, horregatik, bai, guk eskulan ez kualifikatua izan dezakegu, baina oraindik ere egongo litzateke arazo bat, hau da, hizkuntzaren oztopoa pertsona horiek hizkuntza ikasi beharko lukete, baita ere kualifikazio handia behar zuten lan horiek egiteko ere bai. Beraz, horregatik Erresuma Batuak programa bat sortu zuen, hau da, ikastaro intrinkoak edo intentsiboak eskaintzekoa. Ze Erresuma Batuak Ukrainetik zetorren mundu guztia onartu zuen, baita kualifikaturik gabeak ere bai. Horiek ere iristen ziren edo uzten zieten sartzen. Baina nola lortu lan egitea ez badute hizkuntza hitz egiten? Italia bezalako herrialdeak edo Espainia bezalako herrialdeak ez dute horrelako sistema bat ezarri. Eta ze gertatzen da? Eskulan migratzaile askok amaitzen du beltzean lan egiten. Baina puntu interesgarria da esan duzuna. Ni politikaria banintz, duela urtebete, dena ireki zenean, eta ikustean ze gertatzen zen ekonomiarekin, inolako zalantzarrik gabe ni politikaria izan banintz, migratzaileak zurgatuko nituen sistematik eta gauzak erreztuko nizkieke migratzaileei, baina nire naiz politikaria, pertsona inteligentia naizelako. Tal y como ha explicado la situación. Egoera azaldu duzun moduan, ematen du dena dela eragiketa handien ondorio, eta negozio handien ondorio, eta herritarrek ezakin nola aldatu dezaken hori. Zer egin dezakegu herritarrok egoera hau aldatzeko? Bai. Ere oso galdera garrantzitsua da. Hau da, migratzaileekiko egiten diren politika horiek ez daude agenda politikoan sartuta, ez horren beste behintzat. Esan nahi dut, eskuineko alderdiak, eskuineko alderdiek ez dute bere agendan sartzen. Hau da, Italiako lehen ministroak kanpaina egin zuen auzi hauen inguruan, hain zuzen ere Italia atzematen delako herrialde bat, edozein juten den herrialde gisa, mundu guztia juten den herrialde gisa, eta ikusten da bezala Libiatik Italiara ere distantzia txikia dago. Baina ez da egia migratzaileak Italian gelditzea, gehienak Italiatik pasatzen dira, baina iparraldera jotzen dute. Ze iparraldeko ekonomia asko zer hobeto prestatuta dago, lan esku migratzailea xurgatzeko, baina hori izan zen bere kanpainaren parte bat. Ezkerreko alderdiek ignoratu egiten dute gaia eta gauza berbera egiten dute. Beraz, herritarra garen aldetik, alderdi bati botoa ematean edo bestean, berdin du, oso gutxi egin dezakegu egia esan, herritar gisa egia esan. Uste dut guk behar duguna dela gizartearen, zibilaren mugimenduak sortzea. Gizarte zibilak errebelatu, matxinatu egin beharko luke gizakiei ematen zaien tratu txar honen aurrean. Eta gainera, oinarrezko mugimenduak sortu beharko lirateke. Mugimendu hauek handitu ala politikariek kasu egin beharko diete. Baina oso zaila da, ze gai asko daude, arazo asko daude. Hau da guk dugun arazoetako bat, baina asko zer gehiago daude. Hitz egin dezakegu ere aldaketa klimatikoaz, hori ere oso gai potoloa da. Eta hemen kontua ez da arazo bat izan dugula eskuartean, arazo mordoa dugu eskuartean. Estatu Batuetan badira ekimen batzuk, ekimen bat egon zen zuzen ere. Estatu Batuetan gogoratzen Trump aurrak banandu egin zituenean familietatik mugan eta manta bat ematen zitzaien,
manta sintetiko horiek ematen zitzaizkien, maratoi baten ondoren ematen zaizkienak. Eta Pussy Hat mugimenduko emakumeak zeuden, eta txapel horiek zera matzaten, arrosa kolorekoak eskuz eginak, emakumeak elkartu ziren, eta erabaki zuten mantak egitea horma osoa estali ahal izateko, Mexiko eta Estatu Batuen arteko muga edo horma hori guztia estaltzeko. Eta manta horiek landu egin zituzten edo fabrikatu zituzten modu honetan. Pertsona bakoitzak manta bat egingo zuen, eta manta horretan ongi etorri txartel bat zegoen aurrentzat, aurre bilatzen zizkieten manta horretan. Eta txartel horretan idazten zen beren familien historia. Ze Estatu Batuetan denak dira migratzaileak. Hau da, nola beren arbasoak iritsi ziren Ameriketara, noiz egin zuten, noiz iritsi diren, non dizeto zen, eta hau ematen zitzaien aurrei. Eta nik uste dut, hau, edo honek mezu oso indartsua helarazi zuela, baina jakina etzen ezertxore gertatu. Eta orain, hor dago, Biden administrazioak eta politika berbera ezartzen du. Estatu Batuak hemen bezala jokatzen du, baina hemen guk pertsona batzuk nahi ditugu eta kontu handiz hautatzen ditugu. COVID-aren aurretik, COVID-aren pandemiaren aurretik, fundamentalismo islamikoa, ISISak, Europa beldurrarazi zuen. Ze gertatzen da orain ez da entzuten, komunikabideek egunkariek ez dute orain ISISari buruz hitz egiten. Ematen du Afrikan daudela, baina egia esan, hau da, lortu da norabait desegitea, mugimendu hau, organizazio hau desegitea lortu alda, aldatu egin dira interesak. Eta beste gai batzuetara eramaten dira. Zer ari da gertatzen terrorismo mota honekin? Ara, Estatu Islamikoak eta gertatu dena Sirian, sinestezina da. Hau da, egin dutena izan da erabat zapatu hor mundu guztia, hiri guztiak, eta gauza bera Txetxenian. Eta haien historioa, hau da, benetan asko molestatzen duena. Hau da, hipokresia, mendebaldak duen hipokresia. Ze ez dugu oroimenik, ez dugu memoriarik, baina ez dugu izan nahi memoriarik. Txetxeniako insurgentzia, eta ari naiz 2003 urteaz, hango insurgentzia antolatuta izan zen, Katap izeneko pertsona baten eskutik. Eta jihadista bat zen, eta Al-Qaedak prestatua Afganistanen. Eta Txetxeniara joan zen, eta han erresistentzia antolatu zuen. Eta goratuko bazarete, garai hartan, denok uste genuen, ikaragarria zela, hau da, inorketzuen ezertxore esan, eta ondorioz, azkenean, Errusiak zanpatu zuen edo amaierazi zuen erresistentzia hori. Hau da, giza eskubideen urraketa oso larri batez ari gara nazioarteen mailan. Eta, beraz, Sirian ikusten dugun patroi berbera errebekatu egin da. Ze berriz ere, bi indar ditugu, alde batetik dugu Estatu Islamiarra eta beste alde batetik dugu Errusia. Eta gu Errusiaren alde jartzen gara, baina bi
aldeak ari dira krimen ikaragarriak egiten. Eta ari dira arau guztiak hausten, giza eskubideen arau guztiak hausten, baina ez da zertxore gertatzen, edo etzen ez zertxore gertatu, ze garai hartan Putinek egiten zuen gure lan zekina. Eta, beraz, orain, mugimendu jihadista hilda dago, desagertu da? Ez da desagertu. Eta 2005 ere, etzen desagertu. Baina, bultzatu eginda eta aldendu eginda Europa gotorlekutik edo Estatu Batuetatik. Eta oso zaila izango da gauza bera gertatzea. Zanpatu egin bai ditugu. Eta gainera hori egiteko erabili ditugu metodo bidegabe batzuk. Ze gu ez bai gara beraiek bezalakoak, baina guk beraien antzera jokatu dugu. Eta hori presente dago Afrikan. Eta zer gertatzen da Afganistanekin, guk tratu bat egin genuen Talibanekin, eta zein da Talibanen etxaia Afganistanen Estatu Islamiarra. Eta beraz, gu Afganistan atzera itzuli diogu Talibanei, itzuli egin diogu han moldata daitezen horrekin. Niri iruditzen zait oso kezkagarria. Ez bakarrik moralki, baizik eta baita ere iruditzen zait pelokeria badela. Zozokeria badela, ze praktika mota horrek bizirik iraungo du. Eta ziklo eta terrore zikloiek iraunaraziko ditu, ze dena atzera itzuliko da. Berriro gertatuko da. Arazoa ez da konpondu. Ez dugu konpondu. Ez ditugu integratu. Ez dugu ulertu zergatik egiten zuten hori. Guztiz kontrakoa. Egin dugu beraiek egin duten gauza berbera. Beraz, nolabait, zilegiztatu egin dugu beraiek duten jokabidea. Arratsaldeon, nola egingo dugun, nik euskeraz egingo dut, orduan pentsatzen dut sistema konponduta dagoela, zuk ulertzeko galdera badakit ez dezula ulertuko, baina arratsaldeon, eskerrik asko hitzaldiagatik, nik bi galdera egin nahi nizkizuke. Bat gaurko hitzaldiarekin zer ikusia duena, eta beste bat aprobetxatuz hemen zaudela zure lan baten gainean. Lehenengo galdera da, arazoa oso ederki erakutsi duzu, ikaragarria da, ikaragarri inhumanoa da, etorkinek jasaten duten tratua ona iristeko, baina nik ez dakit soluziorik badaukan kontuak. Esan duzu, zuetzarela politikoa, eta orduan, ez duzula olako soluziorik aipatzen, baina politikoa bazina edo politikoa izan behar da, badauka soluziorik kontu honek, nik oso zaila ikusten dut. Leheno aipatu duzu fronterak irekitzearena, litzateke soluzio optimo bat, baina ez da hala gertatzen desorekatu gabe, desekilibratu gabe Europa edo Estatu Batuak. Ordan, iazuk soluziorik badaukazu, edo zer ikuste duzun. Bigarrena, beste kontu bat da, orain dela, ez dakit, 15 urte, idatzi zenuen, o argitaratu zenuen, Maonomics liburua, eta konparatzen zenuen Txinako ekonomia kapitalista berria, nolabait eraginkorra, efizientea zena, eta mendebaldeko, westeko ekonomiaren arazoak Europan edo Estatu Batuetan galdetu nahi nizun, ea
10 urte beranduago edo 15 urte beranduago ikusiaz Txinan zer gertatu dan eta Mendebaldean zer gertatu dan, ea iritzia aldatu duzun edo indartu duzun edo, baina, bueno, bi gauza desberdin dira, eskerrik asko. Okay. Ederke, bueno, lehen galdera oso zaila da nire iritziz. Oso zaila erantzutea. Nik uste dut lehenik eta behin ezin dugula arazoa konpondu herrialde batetik bakarrik. Abiatuta, argi eta garbi behar dugu Mendebaldeko herrialdeak edo herrialdea beratsak demagun ados jartzea. Ados jartzea politika bat aurrera eramateko. Auzi honetan, ze migratzailea leku guztietan gertatzen da munduan, gehiena Europara iristen da eta Estatu Batuetara, baina badago ere migrazioa Australiara. Eta Australiako politika hemengoa bezain txarra dira. Ez direte itxasuntziei hurbiltzen ere uzten. Beraz, behar dugu politika bat. Behar dugu nolabaiteko erakunde nazioarteko bat, gaur egun adibidez klimarentzat dagoena bezala, migratzaileen auzia kudeatzeko eta lantzeko, baina hau iraupen luzeko arazo bada. Ze desertifikazioak, munduaren desertifikazioak, esate baterako, begiratu besterik ez dago Afrika erdialdera, aurrera egiten ari da iparralderantz. Beraz, hori ala baldin bada, Siziliako temperaturak gorantz joango dira. Hau da, arazo hau ez da desagertuko pertsonak blokeatuz inondik inora ere. Eta arazo hau moztu egin behar da modu egoki batean. Nik uste dut badaudela estrategia egokiak, baina horretarako konpromiso bat behar da. Behar da lehendabizi konpromiso bat gure bizimodua aldatzeko. Aldatu egin beharko genuke. Zeren eta gaur egun prest gaude gure burua sakrifikatzeko Ukrainarren alde. Bueno, oraindik ez du hotzik egiten, baina ezin izango dugu erabili energia lehen erabiltzen genuen bezala. Bale, ederki ondo dago, baina zergatik ezin dugu gauza bera egin Afrikako pertsonen alde. Hau da, guk konprometitzen baldin bagara, nik uste dut arindu dezakegula inpaktu klimatikoaren ondorioa, lan eskerga da, izugarria da. Eta egin dezakegu beste gauza bada ere inbertitzea da. Hau da, eta ni ziur nago hori posible dela inbertitzea, funtsak inbertitzea eskualde hauetan. Eta inbertsioen bitartez, lagundu pertsona hauei, nolabait, klase ertain antzeko bat garatu dezaten, eta denborarekin, erregimen diktatorial horietatik askatu egingo dituena, edo gerraren jauntxo horietatik askatuko dituena, baina konpromiso bat behar da, nonbait. Baina ez dugu planteatu ere egiten, egia esan. Eta ez dago laguntza programa bat, esate baterako Libiako arazoa ebazteko guztiz kontrakoa. Funtsak ematen dizkiegu Libiako eskualdeak kontrolatzen dituztenei, gero migratzaileak blokeatu ahal izateko. Nolabait elikatu egiten dugu adikto bat, heroina emango bagenio bezala. Eta beraz uste dut posible dela, badakit utopia ematen duela, baina berda hori da behar duguna, ez? Behar ditugu ideia utopikoak, behar ditugu eroiak, baina egu ez gara eroiak inondik inora ere, noski. Hau da, ez dago irudi bat munduan inspiratuko gaituenik, baina historian zehar iraganean beti egon dira pertsona eroiko horiek, ez? Ideiak ematen zituztenak eta erabat utopikoak ematen zutenak, baina gero azkenean lortzen dituztenak aldaketa oso garrantzitsuak. Eta nik uste dut horixe gertatu ditekela, eta baina horrek ahalegina eskatzen du esfortzua, borondatea, konpromisoa. Eta nik hori ez dut ikusten gaur egungo klase politikoen artean inondik inora ere. Nik uste dut pertsonak izango direla iritsiko direnak helburu horretara. Pertsonek behar dituzte amets horiek izan. Eta amets horiek izan berriz ere gizatasunarekin topo egiteko eta bizirik sentitzeko.
Eta gu aurrera goaz, egun batetik bestera aurrera goaz, automata pakina bezala goaz aurrerantz eta bai, uste dut posible dela, baina nork egin dezake hori. Behar bada bihar, iritsiko da, irudi, figura berri bat, pertsona berri bat, hori lortuko edo egingo duena. Baina gaur, egun ez dut horrelako inspiraziorik aurkitzen, behar dugu Gandhi bezalako pertsona bat, behar dugu horrelako pertsonaren bat. Eta Maonomiksi buruz galdetu didazun horren inguruan, Maonomics, merkatu, nik uste dut Txinako sistemak bilakatu egin dela, eta bilakatu den modua izan da gure sistemarekiko paralelo. Nik liburua idatzi nuenean, egoera guztiz bestelakoa zen. Zeren eta Txinak egin zuen ahalegina une horretan, bere ahalegina zen modernizatzeko, eta oso azkar modernizatu zen, oso denbora labur batean egin zuen gainera, baina gure ereduari jarraitzen zion, kapitalismoaren ereduari oinarrian, eta hori erakutsi du horrela egin dutela, azken batean gure eredua kopiatu edo jarraitu. Nik alare uste dut sistema horrek, horrendik ere badituela bere abantailak gure sistemarekin konparatuz. Hau da, horrek ez du esan nahi ni alde nagoenik, hau da, errepresioa egiteko duten moduaren alde nagoenik eta nola bilakatzen den moduan. Ze gero eta gehiago mugatu egiten ditu askatasunak egia esan. Bere politika COVID-aren aurrean absurdoa, zentzugabea izan da. Nire iritziz, hau da, ezin da virus bat gailendu edo suntxitu hori txorakeria bada, baina badakigu zergatik egiten duten, nolabaiteko kontrol sistema bada, jendearengan. Eta noski sistema konturatzen ari da orain, handitu egin behar duela kontrola, bestela ez direla bizirik aterako, ez da nahikoa jadanik, ez da nahikoa garapena zabaltzea eta datzea, ze herrialdea garatuta dago jadanik. Orain arazoa bestelakoa da. Arazoa da, orain saiestu egin behar dute pertsona guztiz aberatsak alderdi komunista kontrolatzea. Eta hori esan ondoren, bai, oraindik ere badaude elementu batzuk, esate baterako, ze modu duten Txinan, murrizketak ezartzeko multimilioidunei, hau da banku sistemaren kontrola ere bai, dago beste alde batetik. Eta horren guztiaren ondorioz, hobeto kudeatuko dituzte krisiak etorkizunak guk baino. Baina, alare uste du, denboraren poderioz, Txina ere gu bezak kapitalista izatera iritsiko dela. Baina, askoz ere askatasun ofizial gutxiago hori gabe, gu ere ez gara libreak egia esan. Hau da, guk ilusio batean bizi gara, ez? Uste dugu libreak garela. Eta txinatarrek ez dute ilusio hori izango. Beraz, nahiko negatiboa da, bai, nire iritzia, sentitzen dut. Well, it's been a pleasure to hear you, so thank you for being here. Txin handia izan da zuri entzutea, mila esker hemen egoteagatik. Eta hitz egin diguzu baitutako pertsonei buruz, pertsona trafikoari buruz, jakin nahi nuke nor diren, horiek korporazioak dira, tribuetako, leinuetako buruzagiak dira, funtzionario ustelak dira, zein ari da lan hori egiten. Eta hurrengo galdera ere Txinari buruzko da. Hau da, zein da ze eginkizun du Txinak gaur egun Afrikan? Badakit lehen gaiak erosten dituztela, eta orain dena egiten ari dira modu isilean, baina zein da bere eginkizuna, bere rola eta ze asmo duten zerbait baldin badakizu gai horren inguruan. Eta hirugarrenez ere, zein da orain kokainaren bidea? Edo ibilbidea interesgarria izango litzateke hori guztia jakitea. Eskerrik asko. Bueno, galdetzen didazu zeintzuk diren baitzaileak, hori da esan nahi duzuna? Bai, korporazio handiak diren,
bueno, ea, esan ezakegun zeintzuk diren, esan batean badugu zeintzuk diren, barrazago izango da aurkitzea, edo gutxienez salatzea, edo, bai, ados, bale. Ba, migratzaileekin gertatzen dena da orain, da, jadanik lehen ere gertatzen zera. Hau da, hasten zara, bideia hasten duzu, ba, demagun hasten zarela Txaden, hasten duzula hor zure bideia. Eta gero bideiatzen duzu, ba, zatika, ez, etapaka, urratsez urrats. Ba, Txadetik Malira zoaz, eta Malin hartzen zaitu talde batek. Gero beste talde batek eramaten zaitu urrengo mugara. Eta gero beste talde batek beste muga batera. Eta gauzar berra gertatzen da, ben Europan egon da, mugaz zoa. Beraz, talde oso txikiak dira, kriminal talde txikiak, kontrolatu egiten dute lurraldea. Hori da gakoa, hori da funtsezko gakoa. Lurraldea kontrolatu egin behar duzula. Eta hori oso zaila denez gero, ba, normalean lurralde txikiak izaten dira. Eta lurraldearen barruan, bideiaren parte horren barruan, hor baitu zaitzakete. Hau da, zurekin trafikatzen ari diren pertsona berberak gainera. Hau da, migratzaileen trafikatzaile berbera horiek eta baitu egiten bazaituzte, esaten dizute, jada, ez zaitugu inora eramango, hemen txegeltuko zara. Eta horregatik, esan dut lehen, Al-Qaedarekin, Magreben adibidez, beren azpiegitura funtsezkoa izan zen. Gako izan zen, zezuk izan behar duzu leku bat jende hori hor izateko, mantentzeko, ies egin gabe. So, Behin, esparru edo akanpamendu hauetan, konzentrazio esparru hauetan zaudena, eskatzen zaie familiari ditzeko, eta familiak diru gehiago ordaindu behar du zuregatik. Hori da baiketa eredua, gaur egun nagusi dena. Eta gertatu daiteke edozein tokitan, baita ere Europan, noski, Balkanetan, Alemanian, edozein tokitan gertatu daiteke. Eta, beraz, ezakizu azkenean horrelako bideia batek zenbat kostatuko dizun. Baina zure familiak ordaindu egingo du erreskatea. Eta bestela, batez ere emakumea baldin bazara, trafikatzen dute zurekin, eramaten zaituzte leku batera, prostituta gisa lan egiten duzu, eta egiten dute zurekin nahi dutena. Auskalo zer egiten duten zurekin. Eta krimen antolatuari, ez zaio interesatzen negozio motari, hori ez dut aipatu, krimen antolatua. Zeren eta krimen antolatua zatitxo txikitan banatuta dago. Eta beraie interesatzen zaizkie, ba, negozio handiak, ba, kokaina bezala. Eta beraz, ba, adibidez, drangeda edo mafia bezalako organizazioak ez dira sartzen migratzaileen trafikoan naiz eta Siziliara iristen baldin badira, edo Kalabriara iristen badira, esate baterako, ba, behar bada pentsa genezake, bai ez, baina ez, krimen antolatori ez zaio interesatzen horrelako negozio zatikatua. Horregatik oso zaila da haiek seinalatzea, oso dezentralizatuak bai daude, mugimendu horiek guztiak, trafikatzaile guztiak, gero poliziak jakin badaki, nik uste dut Europan poliziak badakiela non dauden talde horiek. Txiki horiek, baina askotan politika izaten da tartean esartzekoa, eskua esartzekoa. Ze pertsona horiek mantentzen dituzten bitartean organizazioa eskutatik ba hobe izango dira, bestela guk geuk egin beharko genuke haiekin tratatu. Eta kokainaren ibilbidea berbera da, ez da aldatu. Hau da, oraindik ere badago ibilbide bat, bide bat estatu batuetara doana, noski. Eta, bai, baina horregatik, kokainaren prezioa erori eginda. Erori eginda Europan 2003-tik. Eta baita ere kokainaren kontsumoa handitu eginda ikaragarri. Lehen, kokaina, lehen aberatzen droga zen, oso garestia zelako, eta triangulazio baten bitartez iritsi bertzuelako, baina gaur egun, kokaina eros daiteke diskoteketan, edo edozen asteburutan, edozen pertsonak, zu Londresera joaten baldin bazara asteburuan, joaten zara diskoteka pare batera, eta lortzen duzu kokaina inolako arazorik gabe.
eta ia zure konsumizio, alkohol konsumizioaren pareko, nahiz eta han garestiagoa izanen, eta horrek krisi handia ekarri du kokainoaren merkatuan. Talibanek itzuli aurretik, heroina, esate baterako, nahiko merkea zen. Eta orain, gertatzen ari denagatik Talibanekin ez beraiek heroinaren kontra daudelako, edo trafikoaren kontra daudelako, baizik eta arazoak daude frontera muga berrietan, eta horregatik mantxotu egin da heroinaren trafikoa, baina hori itzuli egingo da, lehen goratu egingo da, lehen zena izatera. Kokainaren negozioa izugarri aldatu da. Eta 2000 batetik aurrera, Talibanen erregimena erori ondoren. Lehenik eta behin, opioa jadanik esportatzeari utzi zioten, eta orain eraldatu egiten da heroina izateko Afganistan barruan. Jadanik. Eta gero, Afganistanetik, merkatu masiboak dira Iran, Pakistan, hor daudenak aldamenean. Auzuko herrialdeak dira. Ekonomikoagoa, merkeagoa zelako, eta askoz ere diru gehiago lortzen zelako horrela. Garai batean, dena opio gehiena Italiara ekartzen zen, eta han heroina bihurtzen zen, jadanik ez da hori egiten. Orain zuzenean heroina moduan iristen da handik. Eta hirugarren galdera zen... Txinatarren eginkizuna Afrikan, egiten dutena Afrikan. Txinatarrek Afrikan egin zutena... Txinatarrek ez zuten tartean sartu nahi, estatu batu edo Europan lekutan sartu nahi ekialde hurbileko baliabidei dagokionez, beti hori izan da gune kontrolatu bat. Eta bai, Europako enpresek edo estatu batuetako enpresek konturatzen zuten. Horregatik Txinatarrek Afrikan zentratu ziren. 90 hamarkadaren amaieran Afrikan oinarritu ziren baliabideak lortzeko. Han ez zegoen inor. Eta orduan han inork ez zituen molestatuko, eta beraiek ez zuten inor molestatuko. Txinatarrei ez zaie gustatzen aurka egitea. Eta gauza, sinezezinak egin zituzen Txinatarrek Afrikan. Eta ia Afrika oso kontrolatzen dute. Inbertsio arloan, baliabide arloan, eta Afrika outlet ikaragarri bada Txinatarrentzat. Eta ez da ezinbestean txarra, norbetek esan zidan duela urte batzuk, plastikazko txankleta horiek Txinatik etotzen direnak, horri esker, ahor guztiek, oinetako bat daukate Afrikan lehen oinutsik ibiltzen ziren. Beraz, dena ez da txarra ezinbestean, baina beldurra ematen du egia esan. Hau da, nahi izan ezkero, kontrola lezakete kontinente osoa. Ez dezagunaztu, ikuspegi demografiko batetik, Afrika dela gehien azten den kontinentea demografikoki beste inor baino gehiago, beraz goiz edo berandu zerbait gertatuko da. Baina bai, benetan oso garrantzitsua da. Behar bada gune garrantzitsuena da Txinarentzat Afrika, hain zuzen. Cuando los migrantes comienzan el... Gerratzaileek bidaia hasten dutenean, bai, beren amets hori horretara, badakete zer gertatuko zaien, ze espero dezaketen? Bai, badakite. Bai, badakite zer duten hor zai. Ezagutzen dituzte historiak, bai, badakite. Badakite ze puntuteraino, bai, nik uste dut, bai, ez badakitela zer duten hor zai. Baina ez baduzu aukerarik, hau da, ez dakit ze arrakasta euneko duten, baina oso apala da, berbada euneko 20, euneko 15 lortzen du iristea nahi duen leku horretara.
baina ez dute beste aukerarik. Hau da, ez baduzu ezer, ez baduzu modurik. Egia da, bai, egon detezke pertsona asko, egin dezaketenak, jakin gabe zer duten hor aurrean. Eta beste batzuek egiten duten ez da jakin zer duten hor aurrean. Beraz, gauza onak eta txarrak daude leku guztietan, nik ez dut esaten emigratzaile guztiak direnek oso onak eta gu garenik oso gaiztoak edo oso txarrak. Nik enuen hori esan nahi. Baina nik ez dut uste jendea horrelako bidai batean joaten denik hain arrisku handiekin, hainbeste hiltzeko duten arriskorrekin, edo torturak izateko arriskuarekin, eta zurek identifikatzeko arriskuarekin, besterik gabe nahi dutelako. Nahi dutelako besterik gabe, bakero, modako bakero batzuk erosi, han ez dituztenak hori ez da. Askotan, haietako bat iristen baldin bada bere helburura, pertsona horrek irabazten duen diruarekin, familia oso bat elikatu dezakete. Nik uste dut istorio hauek egiazkoak direla. Errealak direla eta gainera oso tragikoak. Ez bakarrik Afrikarren kasuan. Hau da, nire etxean badut emakume bat, nire etxean egiten duena Filipinak, nire etxea garbitzen du. Eta 2 urtean ben, itzuli egiten da bere herrira, bere familia ikustera. Eta hemen ere egongo da Kolonbiako jendea, Honduraseko jendea, Venezuelakoa, bere aurrak beren herrialdean utzi dutena, hona etortzeko etxea garbitzera, nik ez dut uste inork horrela bizi beharko lukeenik. Hau da, pertsona hauek ere badute bere bizia. Behar bada ez haiek bezain larria, baina inork ez luke horrela bizi behar eta kitxo. Ez dut uste ondo dagoenik. Uste dut bukatzen joan behar dugula. Bukatu egin behar dugu, hemen utzi beharko dugu bilera. 1000 esker zure hitzaldi eta zure azterketa zoragarri eta horregatik eskerrik asko.